Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan, diabetesa nola prebenitu dezakegun, behintzat eztabaidatuko dugu. Horretarako, Irati Ruiz medikua dena dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati? Kaixo, itxaso. Beraz, diabetesa asko eskatzen digu, ez? Oso entzuna den baita ere, gaixotasun bat da. Hala da. Batzutan entzuten da, ez? Azuke finduak eta irinak pixka bat alde batera utzi. Gero baita ere, ariketa fisikoa egin behar dugula. Nola prebenitu benetan diabetesa? Diabetesa noiz garatzen da. Azkenean badaude faktore askok eragiten dutena diabetesaren garapenean, ez? Adibidez, genetika aldetik badaude agregazio familiarra badaukaten diabetesak, eta horreketan azkenean gauza gutxi egin dezakegu, baina gero ere sedentarismoak eragina dauka, adinak batzutan ere, diabetesa normalean agertzen da pertsona helduagoetan, ez? Eta gero ere, kontsumitzen ditugun elikagaiak ere oso garrantzitsuak dira diabetesa prebenitzeko orduan, ez? Ze azkenean esan duzuna, ez? Arina irin finduak edo horrelako elikagaiak jaten ditugunean, azkenean diabetesa garatzeko arriskua areagotzen dugu, ez? Eta ze elikagai hartu alditugu irin findu horiek eta azukre horiek pixkat alde batera uzteko, ez? Ze erabilizak dugu ordezkatzeko? Adibidez, karbohidrato integralak jan ditzakegu, ez? Adibidez, zerealak ere jatea gomendagarria, oloa, arroz integrala eta horrelako elikagai integralak, gero frutak ere jatea garrantzitsua da, azkenean zuntza asko daukate eta horrek ere gure digestioari laguntzen dio batez ere. Eta horrelako elikagaiak batez ere barazkiak, fruitu gorriak deitzen direnak ere, osasungarriak dira diabetesa prebenitzeko, daude pila bat elikagai. Eta baldin badugu horrelako, esaten duzuna, batzutan familiatik etortzen da gaixotasuna, eta orduan ezin dugu asko egin, baina baliteke hori gure dieta eta gure bizimoduaren bitartez pixkat prebenitzea edo ez da posible. Adibidez, sedentarismoa ekiditea oso garrantzitsua da eta ariketa fisikoa egitea. Ze motatako ariketa fisikoa, batez ere ariketa fisiko aerobikoa, bizikletan ibiltzea eta horrelako ariketa batez ere, igeriketa ere oso gomendagarria da, eta gero ere indar ariketak. Batez ere horrekin hobetzen dugu. Eta elikagaiak, zein elikagai hartzen ditugun ere kontrolatzea batez ere. Eta ze seinale ikusi ditzazkegu, ez, pertsona batean edo guregan pixkat informazio ematen digutela dugu kontuz, bestela agian garatu dezakezu diabetesa. Adibidez, badaude lau P-ak deitzen direnak, badirela puntu kardinal batzuk diabetesa garatzen ari zarela adierazten dutenak hori da. Pisu galera, bada horietako bat, ur asko edatea eta pixa asko egitea, eta gero ere nekatuago egotea, eta horrelakoak badira ere zuri egiten diztenak pentsatu, ari zarela diabetesa garatzen, batez ere. Baita ere entzun dut, ez duzula hasten zarela oso ongi ez ikusten, ez? Hori da, bista-arazoak ere eduki ditzakezu, bista lausotu daiteke, ze azkenean diabetesak ez du bakarrik eragiten odolean, ez? Batzutan egiten duena bada artera finenak tapatzen ditu. Begietakoak batez ere, eta gero ere hanketan ere mina eduki dezakezu, ze hanketako arteriak estutzen dira eta badaukazu mina gilegi biltzen zarenean, eta gero ere, ez da esaten asko, baina disfuntzio sexualarekin batez ere gizonetan erlazionatuta dago batzutan. Begira. Bai, justo aurrekoan etorri zen, Saba, bera bakarrik bizi da, eta eramaten zuela ezakitzen bat denbora, horrelako seinaleekin, ez zuela ongi ikusten, eta beste, baina, pentsatzen zuen, zahartzen ari naizenez, hori izango da. Eta batean joan zela begiratzera, eta zeukala, baina burra da bat esan zioten. Baina 800 da horrelako zerbait. Sintomak hasten direnean, normalean badaukazu oso altua, normalean azukrea, bai, odolean azukrea. Sintomak badira,
Alerta, baino jaterdia. Ja. Ba, karo, beraz egon behar gara erne eta kasu egin, seinalei. Eta noizean behin analitikak egitea ez dago. Jende gaztean adibidez, ez urtero, baino 2 urtean behin gomendagarria litzateke azukrea nola daukazun begiratzea. Eta batez ere horrelako sintomak baldin badituzu. Eta gero jende helduan, urtero analitika bat egitea ongi legoke, jakiteko ea nola zabiltzen. Eta pisuaren kontua, benetan kontuan hartu behar da, edo ez beti? Ba, normalean bai, zergatik. Gure pisuaren 5-7 galtzeak suposatzen du ere hobekuntza horretan, ez? Pisua galtzean, gomendatzen duten gauza bat da diabetesa daukazunean, pisua galtzea da, eta gero jartzen dizkizute farmako batzuk pisua galtzeko. Ze azkenean, obesitatearekin oso erlazionatuta dagoen gaixotasun bat da diabetesa. Eta bai, pisua galtzea oso gomendagarria da. Bale, eta beste gomendioren batzuk eman algo zenituzke? Ez dakit zerbait, ez dakit ez duen ezer aipatu? Elikagaietaz aparte, hori ariketa fisiko erregularra mantentzea, batez ere aerobikoa eta indar ariketak ere egitea. Hori, elikagaiak aukeratu, zein jan behar dituzun, eta gero genetika aldetik horrezin dugu ez ere egin, azken finean tokatzen baldin bat zaizu, tokatu zaizu, baina batez ere hori, ongi egitea eta gero ere estresa murriztea oso garrantzitsuak dira ere diabetesa garatzeko. Egia da. Bai. Batzutan diabetesa agertzen da, momentu estresante batzuetan, edo hildela familiar bat, edo lanean bazabilela estresatuago. Batzutan horrelako gaixotasunek gure sistema immunea okerrago dagoenez, azalera egiten dute. Claro, eske baita ere, lo falta eta estresa ere eragiten dute gure hormonetan, ez? Eta claro, hormonen gora bera hori batzutan ere eragin dezake zentzu horretan. Hori da. Horregatik oso garrantzitsua da estresa murriztea. Zergatik, estresa badaukagunean kortisol ditzen den hormona bat liberatzen da, hori da. Eta kortisola badago oso erlazionatua diabetesa bezalako gaixotasunekin, ez? Eta azkenean diabetesa garatzen baldin baduzu, gero badaukazu posibilitate gehiago bihotz arazoak eta gaixotasunak edukitzeko. Ba, primeran Irati, bueno, asunto potentea, baina baita ere egon behar gara erne, seinale horietara, eta, bueno, aholkoak jarraituz nik uste, igual ekiditu ezakegula. Ez baldin bada genetikoa. Espero dugu. Mila esker, Irati. Arnas gaixotasunen prebentzioa. Aire kutsatuak, asma, bronkitis kronikoa eta beste arnas gaixotasun batzuk eragiten edo larriagotzen ditu. Aire garbiak arnasketa sistema osasuntsu mantentzen laguntzen du, bereziki haur, adineko eta gaixo kronikoetan. Gaixotasun kardiobaskularren arriskua gutxitzea. Airearen kutsadurak bihotz guruin sistemari kalte egin dizaioke. Partikula kutsatzailek odolera iriz daitezke eta horrek hipertensioa, bihotzekoak edo iktusak eragin ditzake. Kalitatezko airea prebentzio eraginkorra da. Ingurune osasuntsuen sorrera eta ongizate orokorra. Ingurumen garbi eta seguru batek pertsonen ongizate fisiko eta emozionala hobetzen du. Naturarekin kontaktuak estresa gutxitu, loaren kalitatea hobetu eta ariketa fisikorako motivazioa handitu dezake. Klima aldaketaren aurkako neurrien babesa. Ingurumen osasunaren sustapena klima aldaketaren aurkako borrokan ere laguntzen du, karbono isuriak murriztuz eta jasangarritasuna bultzatuz. Horrek osasun kolektibo eta planetarioaren arteko lotura indartzen du. Bueno, orainkoan hitz egingo dut elikadura kontzienteaz eta nola lagun dezaketen antsietatez jatea saihesten. Zer da elikadura kontzientea? Bueno, elikadura kontzientea edo mindful eating deiturikoa gure gorputzaren seinaleak entzunez jatea da. Hau da, gosea, asetasuna eta emozioak kontutan hartuz. Ez da dieta bat egitea, baizik eta jateko modu bat da. Helburua ez da soilik zer jaten dugun kontrolatzea, baizik eta nola, noiz eta zergatik jaten dugun jakitea.
Gure egunerokoan praktikatzeko moduak zein izaten aldire, bueno, jan aurretik galdetu behar dugu gure buruari. Benetan gose naiz edo bertze zerbait sentitzen dut. Poliki jan, pixkanaka eta arreta osoz. Zaporea, testura, usaina kontutan hartuta jaten ari garenean. Telefonoa, telebista edo pantailak alde batera utzi jatean. Eta gose eta zetasun seinaleak errespetatu. Ez dian automatikoki eta ohituraz. Nola eragiten du estresak eta antsietateak gure jateko moduan? Bueno, estres eta antsietatea gure gozamen beharrak handitzen dituzte. Horrek sarritan azkar jatea, elikagai ultraprozesatuak kontsumitzea edo eta gose ez garenean jatera garamatza. Gainera, emozioz jaten dugunean ez dugu gorputzaren seinalerik entzuten, betetasun sensazioa ez dugu kontutan hartzen eta gehi jateko arriskua dago. Zein estrategiak lagundu dezakete antsietatez jatea saihesten? Bueno, estrategia batzuk aipatuko dizuet lagungarri izaten aldirenak. Alde batetik eguneko jateko errutina finkatu. Gutxi gora bera, saiatu, bazkari eta fariak ordu beretsuan egiten eta eserita eta lasai. Honek antsietatea gutxitzen laguntzen du. Lo ondo egitea oso importantea da, lo falta askotan gose sensazioa faltsua sortzen duelako. Gero estresak kudeatzeko bide osasuntsuak bilatu. Paseoak, arnasketariketak, musika, idatzi eta abar. Eta elikadura kontzientean oinarrituta jateko aurretik emozio identifikatzea lagungarria izaten da. Gure buruari galdetu behar dugu. Gosea alda, edo aspertuta nago, edo tristura edo urduri nago eta horrek behar ez duten elikagai jatera eramaten dit. Oso garrantzitsua da, hori gure buruari galdetzea ze egoeratan gauden eta gosea fisikoa den edo gose emozionala den. Deadlift edo peso muerto. Ariketa hau, bi modutan egin daiteke. Peso muerto deadlift konbentzionala eta sumo deadlift. Biak dira oso egokiak eta konpetizioan erabiltzen dira biak, batez ere sumo konpetizioan. Eta bakoitzaren minak eta mobilidadearen arabera bat izango da egokiagoa edo bestea. Peso muerto konbentzionala izango zen hankak aldaka baina pixka bat zabalagoa ipini eta eskuak kanpotik ipiniko ditugu. Jarriko gara postura honetan, saiatuko gara ipurdia, aldaka, belauna eta sorbaldeen artean egotea, ez hemen behian eta ez hemen goian. Hor, hemen ingo dugu orain pixka bat saiatuko gara barra zatitzen, konektatzeko dorsala, eta hemen ingo dugu mugimendu batean gora egin. Barrarekin izango zen. Jarriko ditugu, barra jarriko dugu kordoia joango ziren lekuan, hor, kordoien gainean, bilatuko dugu barraren bila joango gara, orain ingo dugu sorbaldak aktibatu ondo hor, eta dorsalak, begirada pixka eta aurrera, eta orain blokean igoko gara. Blokean, eta alik eta barra beti iraban gorputzari itxasita. Iztarrei itxasita, belaunari itxasita eta tibiai itxasita. Arazo edo errore komunena izan da lehenengo aldaka igotzea eta gero gorputza. Eta izango zen dena batera egitea. Hemendik, gora en bloke, eta bukatu hor. Lehen esan duguna sumo variantea, izango zen gauza bera, baina izango zen hankak irekitagoa, oin puntak ere irekita, eta helduko gu barra eskuak barrutik eramaten ditugula. Hola izango zen, belaunak beti joango dira bigarren bihatzaren alineatuta, horrela. Postura honetan, gertatzen dena da, daukagu lasten garela puntu batetik goragoa, eta orduan bizkarrak gutxiago sufritu egiten du, eta gainera gihar gehiago implikatzen dugu mugimenduan, sartzen dugu ere aduktoreak,
eta orduan erraztu egiten du mugimendua. Horregatik erabiltzen da asko konpetizioan. Gauza bere izango zen. Ondo ipini, hor, barrutik, zuzen, eta orain, gora. Hop, eta beti, barra, gorputzari itxasita. Presioak kentzeko gure lumbarrari. Orain, lurrean luzaketa, gorputzaren luzaketa osoa egingo dugu. Horretarako, lehen da bizi. Buruz gora, hankak edo belaunak flexioan mantenduta, lepoaren autozuzenketa egin, ikusten duzue nola nire burua goruntza igotzen dudan, aldaken erretroborsioa, ukitzen dugu hemen espazio handirik dagoen edo ez. Eta hemendik aurrera besoak igoko ditugu, autoelongazioa berriz buruarekin, eta gutxinaka gure abdomenarekin indarra eginda, hankak luzatuko ditugu. Hori bai, ikusten badut nire lumbareak hemendik juten badira, berriz ere abdomenarekin edo korearekin indarra egingo dut, eta gutxinaka segituko naiz hankak eta lepoa luzatzen. Horrela, hanka osorik eta besoak osorik luzatu arte. Hemendik aurrera segitzen naiz abdomenaren kontrakzioa egiten, eta gutxinaka gora egingo dut. Gogoratu arnasketak egin behar ditugula, sudurretik hartu eta ahotik bota. Bueno, aromaterapia ez da terapia bat berez, baina oso lagungarria izan daiteke, gauza askotarako. Lasaitzeko, kontzentrazioa igotzeko, hobeto lo egiteko, inkluso azalean, askotan segun zein produktu edo zein usain erabiltzen duzun, azalean ere eragina dauka hobetuz, ez? Zertarako erabiltzen dau batez ere? Bueno, kombinatzen da beste egoera batzuekin, eta jasotzen ditugun usai hauek, bueno, gauza desberdinak aktibatzen dituzte gure garunean, eta horrek eragiten du efektua, ez? Adibidez, labanda jartzen baldin badugu, lasaitasuna gehiago lortzen dugu, edo, bueno, daude beste batzuk, zitrikoek, ez? Adibidez oso ohikoak direnak, horiek tristurarekin daukate harremana, ez? Animatzen gaituzte eta tristura hori nolabait, bueno, lasaitzen da pixka bat, eukaliptoa adibidez eta horrelako olioek, gure artikulazioak, gure giharrak eta hobeto egoteko balio dute. Ez dira sendagarriak, edo sendagaiak, baina laguntzen dute asko horretan. Orduan, oso interesgarria eta polita izaten da, nolabaiteko jakintza batzuk eukitzea eta probatzea, aber zer moduz egiten dizu zure buruari. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.